Kaixo, ni Aintzira Herrerura naiz, Labizeta ikastolako 4. mailako ikasle bat. Proiektu honen bidez, Gerra Zibilari buruzko gauza gehiago jakitea lortu dugu, eta horretarako gure aitona amonak edo ezagunak elkarrizketatu ditugu. Horrela, gure senideen edo gertukoen gerra ondorengo bizitza nolakoa zen eta zein egoeratan bizi ziren ezagutu dugu. Aitona amona gehienak gerra ondorengoak dira, beraz, beraien esperientzia entzuteko aukera izan dugu. Eta horrela izan ez bada gure gurasoei kontatutako gauzetaz baliatu gara. Nire kasuan nire amonari egin diot elkarrizketa. Kaixo, arratzaldeo. Ni Mertxe Aizpurua Martikorena naiz. Donostiarra, Antiagon jaioa, euskalduna, nire ama zan Igeldoarra, aita Usurbildarra, eta bizitu gea bastanti urtean Antiguan. Izebaten etxean, izebare Igeldoarra zan, oso bare bai, eta holaxe. Bueno, hasteko, zer dakizu Gerra Zibilari buruz? Gerra Zibilaren buruz ez dakit asko. Baki nire aita izan duzala gerran, baino etzan bere gustora jun, obligatuta eman zuela esatezun da. Etzun eserre kontatzen egun do, gerrako kontuik etzun kontatzen. Beti esatezun, ostea gerra jun baino leheno, beburua botako zula, tenisko arroketan, baino seguru. Oso gutxi kontatu du gerrako kontuik, oso gutxi. Euskaraz hitz egiteko askatasunik baltzegoen edo zigorra jartzen zituzten? Ez, gu oso gaztia ginen, zigorran ez, amai zigorrarez, baina debekatu bai euskaraz hitea itezion. Nire amaita karnizein daola, bueno, gu bizi ginen gaina, lehen osan paseo de eriz, guardia zibila kuartela zeon tokin. Eta, klaro, gazte asko zeon, guardia zibilen alabak eta hola, eta kriston parrak itezizkiuen, beti las caseras, bueno, bi oiru ginen nahi las caseras, eta oso gutxi egiten duen euskeraz. Zeon apaiz bat, han seminatioan, kastigatuta zeona, ale beti ateatze ziun, praktikatik, karamelu bat ole euskalduna, eta segi hola, eta euskera esate ziun, segi. Eta gainuntzian, euskaraz, egia, euskalduna basiren antiguan asko. Baina nik uste gehien hori pasate ziula. Nola esate ziuen, las caseras, pues, hoi da, las caseras. Eta monjekin eta, oza, monjekin. Gero jun ginean aurrena, ni txikitan, jun ginean ikastetxea monjak, las esclavas del Sagrado Corazón. Bueno, han euskeraz pentsature ezitea, klaro. Eta euskaldun asko ginean, porque Igeldo aldetik, Igeldoko neskak eta horre etortzezian. Baina, bueno, etzuen ustean euskera ziten, da etzuen hitz egiten dana kanpotarra zian, etzian euskaldunak, etzuen monja bate. Baltzegoen desberdintasunik emakume eta gizonen artean? Bueno, berdintasuna ez dakigu gaztia ginela, neskak alde batean ibiltze ginean, da mutila bestian. Junitzen bai ikastola eskolatik atea, eta gero jun ginean eskola batea, zan partikularra bezala, donde Doña Luisa Matiak aliantzana, eta bastante jute esan jendi, eta egia esanan, neskak eta mutila dano gela batean oten ginean, gela luze bat, erderaz, euskeraz eserrez, eta dana Franco gora eta Franco bera, dana Franco oso ona. Franco zeak ikastmazinun. Cara al sol? Cara al sol eta hori? Cara al sol da, cara al sol hoi monjak ekusi zuen aurrena, cara al sol da legionatioen kantak, eta ni danak earki daizkit. Eta emakume eta gizonen hezkuntza ere desberdinak edo berdinak? Ez, hezkuntza. Hezkuntzak mutila jutezian alde batea ikastea, eta nire anaia jutezan eskola publikoa baseon, barri hortan, baina mutila jutezian agea, eta neska, monjeta, o Doña Luisa, o...
Bombardeaketei... Ni jaio nintzanean ja bombardeuak eta hemen bukatu zen, baina nire ama kontatzezu nola aitzezian eskopetakin da tirua botatzen bordatxotik. Bordatxotik Donostia aldea, klaro, tiruak eta bomben bate botako zuen, da, klaro, ni jaio nintzaneako gauzoia bukatu zian. Etxean? Nere aita gutxi ginala egon duzan detenituta, ez da egiteun batzutan, hemen altunenean, harri baten azpin propaganda oseola eta eletuzulako. Baten txibata zu eman, propaganda boa letuzula eta etxe etorri eta detenitute egon duzan. Zer zegoen propaganda horretan, pues? Ez da gize izango zan, pues, propaganda politikoa izango zan letuzuna. Egual euskeraz. Nere aitak oso gauza gutxi esatezun horren gainean. Bakiu pasa zala, porque detenitu intzuelako. Egon duzan, da gero urtero, Franco etortzen zanean, etortzen zian etxea ikusea, urtero. Porque nola Franco pasatzen zan, por la avenida Zumalakarregi, eta hori onduan zion, urte askotan etorri zian ikustea etxea, han segitzaltzun, da nire aita beti lan hain du toki batean. Eta hemen ikusi zuen. Etxean zema pertsona bizi zineten? Etxean bizi ginean, ize baten etxean, izeba oso bak, aita ama, eta 3 senere. Zu eta zure amaia. Bai, nire seneriak, 2 aizpa eta nahi baginen. Eta bizi ginean, pues, danok, 7 persona bizi ginean etxe batean. Etxean garbiketak eta horrela zeinak egiten. Garbiketa egite zituen emakumeak, gizesemeak olako gauzik ez zuniten leheno. Gerra amaitzean nola lortu zuen zure familiak lana, etxea eta beste ondasun horiek? Nola lortu zituen? Gerra bukatu zenean, Gerra bukatu zenean, nire aitak gerra jun baino leheno oso gaztetatik altunenien egiten zuen lana. Eta gero, gerra bukatu zenean, osteare altunenien hartu zuen, da nire aitak hil arte altunenien egin du lana. Gaur egun, Europan eta Espainian, batez ere eskuinak hartu duen poterea edo indarra beldurra ematen izan. Beldurra handia ematen di niri horrek. Porque hori leheno hori ikusila daka, nolakoa dan. Ez da berria, hori zarra da, eta niri desde logo bildurrezko ematen dit. Eta ze iruditzen zaizu Franco erorien araretik atera izana? Franco nahi berdintzaian horreon, opasteta egiten neon. Ja, juna zion atemat por sako, eta berdintzain nu neon. Nahi duentu gine egitzi haue. Eta bukatzeko, hitz gutxitan nola definituko zenuke diktaduraren 50? Diktadura izan zen oso txarra guretzat, euskaldunentzat bintzat. Kulturaldetik da nire amak zenbat abesti eta zenbat gauzazakin, baina inoiz etzian iten, beti erdalduna, flamenkoa, beti Maria de la O, eta ai Marikruz, eta holako kantak ikaste ginen. Eta gero ja, ni ez dakiz zenbat urte izango nitu, baina hasi zanean ez doka mairu, Los Arce eta Mikel Laboa eta hori da, naia, Lete eta ja zan guretzat, bueno, fenomenala zan, oso polita. Ya está, bukatu. Bukatu dugu? Bai. Ai, ze ondo. Eta esan biharko dut, ni naizela zure amona, ez? Bai. Bueno. Bueno, hori jakin gaute.